Ongietorri ikusentzuleok, gaurkoan areto futbola izango dugu hementxe, Aupa Telebistan, emakumezkoen iraberriko txapelketa eta gaurkoan Ordizia eta Antiboko izango ditugu aurrez aurre. Aipatuko dugu, demoraldia hasi besterik ez dela egin, jardunaldi bakarra jokatu dute orain arte, hau bigarrena dugu, Ordizia bigarren postuan izango litzateke sailkapenean, Antiboko lehen postuan, baina esan bezala, bigarren jardunaldia besterik ez dugu, beraz ez da ezer esanguratsurik. Aurreko partidan Ordiziak 3 eta huts galdu zuen Laskorainen aurka eta Antibokok 3 eta 7 irabazi zuen Anoetaren aurka. Beraz partida esango dugu, bi sailkapenean lehen bi postuetan dauden taldeen artean izango dela gaurko neurketa, hortxe ikusten ditugu Ordiziako jokalariak eta hortxe orain aipatuko ditugu, bosteko aipatuko dugu, Ane Garmendia izango dugu Ordizian, Ane Alonso, Miriam Arana, Oian Zubiria eta Ana Riera, hori izango da hasierako bostekoa. Eta bestetik Antibokoren partetik, hasierako bostekoa, Aizea Fernandez, Arantza López de Turiso, Miriam Prados, Adriana Carcedo eta Maialen Goikoetxe izango dira. Horixeke bi talden bostekoak, basan bezala, mendik gutxira hasiko den partida, Ordizia eta Antibokoren artekoa. Hortxe ikusten ditugu hizketan, Ordiziako jokalariak, segituan hasiko da partida, eta hortxe doaz bi kapitainak, zozketa egiteko. Esan dugu, demoraldi hasi besterik ez dela egin, oraintxe 4 egongo lirateke taldean, Antiboko lehen postuan eta Ordizia bigarren postuan. Beraz, lehen bi sailkatuen arteko partida ikusiko dugu gaur. Eta, mendik irabazten denak liderra hariko da, hortxe bakarrik, 3 puntu gehiagorekin. Segituan hasiko da, Antibokok aterako du, Antiboko jarriko du baloia jokoan, epaileak adierazten duen, partida hasiera. Hortxe, eman zaio hasiera partidari, Antiboko baloia mugitzen orain. Berreskuratu du ongi, Ordizia baloia, aurrera, ondo moztu. Hortxe, ondo bilatu pareta, baina ezin izan dute jokaldia amaitu, Ordiziarentzako izango da alboko sakea. Hortxe, atera du, Ordiziako jokalariak. Hortxe, aukera izan dezakete. Ondo defentsan Antiboko, baina gola aukera izan daiteke Ordiziarentzat, ez du horri datzeko aukerarik izan, eta ateko sakea izango da. Jarri dute baloia jokoan, Antibokok orain, hortxe ondo ireki, ezkerre galera, pareta bilatu nahi zuen, baina ez du lortu, eta Ordiziarentzako izango da baloi hori. Eta ikusten ditugu, Ordiziako jokalari bi behintzat, maskariarekin jokatzen ari direla, nahiko bitxia. Baina, hortxe. Ordiziak atera du baloi hori. Laguntza eske, hortxe erdian bilatu, hori ere atzera, honek aurrera bota, baina luzegi, atezainarentzat, izango da baloi hori. Hortxe motzean jokatu du. Baloiak alde egingo dio, Ordiziarentzako izango da alboko sakea, baina ez epaileak Antibokorentzako eman du. Lehen minutuak pixka bat nahasiak, agian Ordizia esango genuke pixka hobeto atera dela, baloi asko galdu baitituzte Antiboko jokalariek, eta oraintxe beste baloi galdu bat gainera, alboko sakea izango da Ordiziarentzat, baina partida horrekatu oraintxe hasi besterik ez da egin, eta huts marka joan. Orain presioa altua da, Antiboko jokalariena, zer ateratzen duen, epaileak, ateko sakea izango da, Ordiziarentzat. Esan bezala, hori ikusten dugu, kuriosoa, honetako ez, Ordiziako jokalari batzuk maskaria jarritari dira jokatzen.
Eta hortxe orain, Antiguoko baloia atera nahian, ez du lortu, Ordiziarentzako aukera izan liteke, baina gerik eta ona. Beste aukera bat izan dezake, Jaurti egingo du, ez du Jaurti. Antiguoko baloi hori ateratzea lortzen duen, alboko sake izango da, kanpoko taldearentzat. Hortxe lehen aukera izan du Ordiziak, baina ondo atera du, atezainak. Baina esan bezala, lehen minutu hauetan, esango genuke Ordiziagian zertxo baitu beto dagoela, baloi asko galdu dituzte Antiguokoko jokalariek. Baina, ikusi beharko. Hortxoren baloi atera nahian, Antiguoko atzetik. Ondo sartu nahi zion hor baloia. Paralela horrekin, baina ez du lortu. Hortxe alboko sakea, atzera. Zabalduaren ezkerre galera, baina baloi hori berriro ere kanpora, baloi asko galtzen ari dira Antiguokoko neskak. Ez dakit urduritasuna izango den edo Ordiziaren lan ona, baita ere noski. Hortxe baloia mugitzen kontuz orain presio altua da Antiguokorena, falta ez du adierazi. Eta alboko sake izango da Antiguokorentzat. Eta hortxe ikusten dugu, Ordiziako entrenatzailea, kexu. Faltarik ote zegoen hor. Antiguokoren presio altu horretan. Alboko sakea, hortxe atera du Antiguokok. Ondo lapurtu Ordizia baloia orain, hortxe doa. Aukera izan liteke, Jaurti egingo du, eta gola! Hortxe iritsi da Ordiziaren lehen gola. Partidaren 5. minutuan. Ordiziaren gol ona, berriro ere baloi lapurtu bat, berriro ere Antiguokok baloia galdu egin du. Eta hortxe iritsi da lehen aukera. Hortxe ikusiko dugu, horren presio altu horretan. Alboko sakea atera du Antiguokok, baloia galdu egin du, Ordiziak ondo bereskuratu. Eta hortxe bera bakarrik. Aukera izan liteke, Jaurti egingo du, eta gola! Hortxe iritsi da Ordiziaren lehen gola. Partidako lehena iritsi zaigu, Ordiziarentzako, bat eta huts. Eta beste baloi galdu bat. Antiguokorentzat, orain Ordiziarentzat izango da baloi hori, alboko sakea. Eta esaten ari gara, partida hasiera honetan mintzat, Ordizia sendo dabil. Lan ona egiten, eta Antiguoko pixka bat hor, ez dakit baloi asko galtzen ari da, ez dakit urduri edo zergatik izango den. Baina berriro bareskuratu, Ordizia baloia orain. Aukera izan liteke, oso ona hori, luze egitzaion joan, bai, alboko sake izango da, Ordiziarentzat. Bat eta huts, Ordizia irabazten orain, alboko sakea hortxe atera, motzean, zabaldu, pixka bat atzera, ondo egin du hor blokeo hori, baina Antiguokorentzat izango da baloia eta aldaketak egingo ditu Antiguokok, ikusten dugu 3 jokalari aldatuko ditu, ia jokalari guztiak. Eta pentsatzen dut entrenatzaileak zerbait aldatu nahiko duela, baloia asko galdu dituzte. Eta ikusi beharko da aldaketa horiekin zerbait aldatzen duten. Berriro ere, baloi galdu bat, kanpora botatu, eta baloi hori Ordiziarentzako izango da. Hortxe, orain presio altua da Antiguokorena, baina kanpora irtengo da baloi hori bai. Alboko sakea, hortxe, Ordiziak aterako du, ondo erdira, berriro ere bueltatu, atzera baloi hori, kontuz orain Antiguokoren presioarekin, bereskuratu egin du Antiguoko, gol aukera izan liteke, baina kanpora botatu. Zazpi minutu jokatu dira, bat eta huts, Ordiziarentzako ikusten ditugu, maskariarekin jokatzen. Arrekoa, ez dakit erosoa izango den, baina hotxe aukera Antiguokorentzat, aukera politia da, Jaurtik lezake, eta ondo, eskerrak kontrolatu duen baloi hori atezainak. Ordiziko defentsan jo baitu baloi horrek, eta kasu horietan oso ondo atera dira orain, presio horretatik Ordiziako jokalariak, ederki bigarrenera, eta gola! Bigarren gola Ordiziarentzat, oso jokaldi ona, ederki lapurtuta baloia, ederki atera dira Antiguokoko presio horretatik, bikain bigarrenera, eta bera bakarrik oso ondo. Oraintxe aldaketa ikusi dugu hor, aldaketa bizia, eta hortxe errepikapena, ederki pasa dio, eta hortxe bakarrik atezainaren aurrean, ederki definitu du, bi eta hutsekoa jartzeko markagailuan. Bi eta huts, eta itxura asko zobea ematen hasiera honetan behintzat etxeko taldea.
8 minutu jokatu dira, 2 eta huts. Eta orain Ordeiziarentzako baloia bait berriro ere. Hortxe atzean ikutzen. Ireki ez atezainarekin jokatu du. Motzean jokatu, orain luze. Baina Antibokok ez du lortzen, jabetza luzerik segituan galtzen du baloia, aipatzen ari gara, partida osoan zehar segituan galtzen dituela. Lehen gola hortik etorri da, baloi galera batetik, bigarrena ez, baina, bueno, aukera asko ematen ari zaizki Ordiziakoei horrelako jokaldietan. Berriro ere, galdu dute baloia. Eta bain Ordizia jokatzen atzetik. Ondo sartu dio baloi hori, baina ez dira ulertu, eta Atezainak baloia kanpora ateratzen utzi du, eta Antibokorentzat izango da, motzean jokatu duena. Ea, espabilatu behar dute pixka bat, Antibokoko jokalariek, 2 eta huts, eta, bueno, jokoan ere, Ordizia esango nuke nagusi dela, momentuz. Alboko sakea izango da Donostiako taldearentzat. Hortxe distantzia eskatu du. Eta hortxe aterako du, eta seguruna bigarren zutoinan jarri. Baina, atera eginda edo? Bai, atera eginda edo, ez dakit. Edo egin errepikatzeko eskatu du, distantzia hori ez dutelako errespetatu. Eta hortxe aterako du, orain bigarren zut, ez, jaurti egin duzu zenean, baina, bueno, etzen txarra, jaurtiketa etzen txarra, baina geldiketa ona. Ordiziako atezainaren, Ane Garmendiaren geldiketa ona. Kapitaina, Ordiziako talde honetan. Eta hortxe kornerra izango da Antibokorentzat. Eba, jaurti egingo du, seguruenik kanpotik keinu egin du, ez du ondo jaurti. Eta Ordiziak berreskuratu, ea lortzen duten baloi hori ateratzea. Bueno, orain presioa ez da inaltua, Antibokorena, beraz ateratzeko lasaiago ibiliko dira. Ea, rotatzen hasten diren hor. Orain lapurtu Antiboko kondo baloi hori. Orguekoa du, pase bikaina egin du hor. Ea, bigarren zutoinera sartuko du, baina ara. Eta bere atean ja sartu du, Ordiziako jokalariak. Bigarren zutoinera ondo bidalitako baloia zen, baina pasea, bueno, intentzioa ona zen, pasea ez da ona izan, baina, bueno, zorte txarra izan du Ordiziako defentsak, eta, bueno, defentsak bere atean sartu du baloi hori, eta, bueno, 2 eta 1. Bueno, behar zuen Antiboko guintzate, horrelako gol bat partidan sartzeko, ze jokoan eta emaitzan bietan nagusi da Ordizia, esango dugu. Eta hortxe orain jokatzen etxeko taldea rotatzen hasi dira. Ea zerbait bilatzen duten. Hortxe eskuino galera ireki, ondo lapurtuaren Antibokok. Bueno, badirudi pixka bat esnatzen hasi direla, Donostiarrak. Orain Ordiziarentzako baloi hori, atzetik. Hortxe, eskuino galean jokatu, ireki. Berriro ere atzera egingo du. Eta hortxe, hasiko dira rotatzen, aukeren bila. Hortxe, ederki sartu, goitikan, baina kanpora joan zaio baloi hori. Eta Antibokorentzat izango da baloiaren jabetza. Partida golen 12 minutuak jokatu dira, 2 eta 1, esango dugu. Hasieran Antibokok baloi ugari galdu dituela, oraindik ere ari da, pixka gutxiago, baina, bueno, baloi asko galdu ditu hasieran. Ordizia nagusi jokoan, esango dugu, askoz ere hobeto atera da, partidan sartuago. Baina, bueno, orain bere atean sartu duen gol horrekin, Ordiziako jokalariak, bueno, agian esnatuko du, Donostiako taldea, eta ikusi beharko, ze reakzio izaten duten, bai etxeko baita kanpoko ere. Hortxe aukera, jaurti egin du, baina ondo, eskuetan hartuta baloi hori, Ane Garmendiak, eta hortxe motzean jokatu du, Ane Alonsorekin, hortxe errepikapena, jaurtik eta ona, baina eskuetan ondo hartu du Ane Atezainak. Hortxe Ordiziarentzako aukera izan liteke, lapurtu egin du, orain Antiboko du baloia, bakar bakarri da, munduaren kontra. Eta ondo berreskuratu, orain Ordiziak bakar bakarri zen,
Ordiziako, bakatu Antibokoko lau jokalaria, lau zenbakia. Eta hortxe, Ordizia, hirugarrenaren bila. Bikaina, baina pasea txarra. Ondo atera da, defentsaren presiotik, baina hortxe, alboko sake Antibokorentzat. Ireki orain ezkerre galera. Eta hortxe rotatzen hasiko dira, oraindik ez. Eta Antibokorentzat ez, Ordiziarentzako izango da, alboko sake hori. Bueno, 6 minutu, lehen zatia amaitzeko, 2-1, Ordizia nagusi. Jokoan ere esango dugu nagusi dela, baina bueno, orain pixka bat markagailua estutu da eta joko aldetik ere Antiboko badirudi pixka pausu bat aurrera egin duela. Ez dira galtzen ari hainbeste baloi orain, presioan ere hobeto ari dira, ikusi hor, berreskuratu du baloia. Hortxe da, Ordiziako ez da atera baloi hori. Bueno, Antiboko berreskuratu du, atera egin dela iruditu zait, baina ez da atera, epaia bintzeko ez du zerra dirazi eta Antibokorentzako baloia orain. Hortxe, ikutzen, errotatzen hasi dira, ea, hortxe bilatu nahi zuen erdian, bere taldekidea, baina ez du lortu, ondo itxita zulo hori Ordiziaren partetik. Hortxe, ederki sartu erdira, zulo utzi dute hor Ordiziako jokalariek, eta Antibokok du baloia orain. Hortxe, pasea sartu nahi zuen goitik, baina ez da oso eraginkorra izan. Eta aldaketa orain Ordiziako taldean. 5 minutu, lehen zatia amaitzeko, 2-1, eta Ordizia orain, baloia mugitzen, alde batetik bestera. Ea, zer bilatzen duten, hortxe, atzean jokatuko du, ez, segi, aurrera doa, aurrera jarraitzen du, ea bigarren zutoinen jartzeri duen, baina ez du lortu, ondo bidari du alboko sakera, kanpora, Antibokoko defentsak, eta aukera orain, Ordiziarentzat, hemen alboko sake honetan. Hortxe, motzean jokatu, ea, ateratzeri duen hor, baina atezainarentzako izango da, arazori gabe baloi hori. Eta orain ikusten dugu Ordizia goran geratuko dela, presioa, bibikoan. Hor alde egin dio, Antibokoko jokalariak, baina ateko sake izango da, okerrezpanago. Eta Ordiziarentzako izango da, baloia. Bai. Hortxe, Ane Garmendiak motzean jokatu du. Eta Ordizia orain baloiarekin hirugarrenaren bila. Hortxe. Eskuina galereteki berriro ere atzean zirrarekin jokatu. Honek aurrera, aukera politia izan diteke, segurlako pasea sartu dio, eta ze gola sartu duen Ordiziak hankazpetik pasea bikaina izan da. Sekulako pasea sartu dio Ordiziako zierreak eta aurrean ere definizioa ikaragarria izan da. Hankazpetik bikain ikusi du tartetxo hori. Antiboko atezainaren bi hankatartean. Eta gol politia benetan. Bai pasea, baita definizioa ere. Ba, 3-1. Eta egia esan joko aldetik, esan beharra dugu, Ordizia, nik uste behintzat, hobeto ari dela, hasieratik, Antibokok baloi asko galdu ditu, bazirudien lehenengoa sartu dutenetik, zertxo bait hobetu dutela, edo partidan gehiago sartu direla, baina, hirugarren hori iritsi da, eta orain beste aukera bat, sekulako paret politia egin dute hor, baina ondo atera du orain Antibokoko defentsak, eta ez da, albotik aterako, ateko sake izango da. 3-1, 3 minuturen faltan, maitza ona etxeko taldearentzat, ez zain joan noski, kanpoko taldearentzat. Eta hortxe bikain atera da, presio horretatik orain Ordiziako jokalaria. Osango nuke Ordiziako jokalariek kalitate aldetik behintzen nik uste pixka bat gehiago direla. Gero ere noski taldean jokatu behar da, taldean jokatzen jakin behar da, batez ere Areto futbolean, oso garrantzitsua baita, elkar ulertzea, rotatzea, baina esango nuke Ordizia nabarmen nagusi dela gaurko partida honetan, hala ere, hor kontuz, asko arriskatu du hor atezainak, pasea etzen garbia, hala ere esan bezala 3-1, edozein momentutan aldatu daiteke hau,
baina ikusi beharko da. 2 minutu orain lehen zatia amaitzeko, Antibokorentzako izango da baloi hori, alboko sakea. Hortxe motzean atera, ez dute oso ondo atera alboko sake hori. Eta berriro, Antibokorentzat izango da. Bueno. Nik uste dut distantziaren gatik, edo ez dakit zergatik errepikatuko duten. Hortxe orain bai, bigarren zehat zutoinan jarri nahi zuen, baina... Eta orain txartel hori ikusiko du, distantzia ez errespetatzeagatik. Gogoratu, beti jokalariak eskatzen badu, areto futbolean 5 metroko distantzia utzi behar dela. Eta, bueno, nik uste 2 aldiz deitu diola atentzio, eta beraz txartel hori ikusi du. Eta berriro, aterako du, 3. Antiboko jokalariak, alboko sake berdina. Ba, hortxe, atera du orain, baina ez du lortu, bigarren zutoinera bidaltzea baloi hori, eta beste alboko sake bat izango da, orain gertusiago pixka bat. Hortxe orain aukera, baina gora bota du, eta gainera, ez dakinik, ateko sake edo alboko sake izango den. Ba, ateko izango da bai. Ba, Ordiziak aldaketa egingo du, hortxe sartuko da hane, dauzen bakiarekin, ikusiko dugu jokaldia amaitzean norengatik sartuko den. Eta orain Ordiziarentzako baloia, lehen zatia amaituko da segituan, 3-1. Eta berriro ere errepikatuko dute alboko sake hori. Edo ez, Antibokorentzat eman du, baloia. Antibokorentzat, ez da gaizki aterako zuen baloia mugimenduan agian. Bueno, ba hortxe, atera, ez du oso ondo kontrolatu baloi hori. Ireki horren ezkerre galera, oso ondo atera da hortik Antibokoko jokalaria, aukera izan liteke, baina punterarekin eman, kanpora. 20 segundu. Partida amaitzeko, segitu amokatuko da, lehen zati hau. Partida amaitzeko ez barkatu, lehen zatia amaitzeko. Eta hortxe, Ordiziak Antiboko ederki lapurtu orain, baina berriro ere ondo bereskuratu du Ordiziak. Kontuz aukera Antibokorentzat, ez du... Asmatu du, atera bidea du baloi hori, baina ondo atera du. Hene Garmendiak, Ordiziak batezainak, hortxe errepikapena, ondo jaurti, baina geldik eta ona, hankarekin. Bakornerra izango da Antibokorentzat. Eta orain alboko sakea. Hortxe alboko sakea Antibokorentzat. Ezin izan du hortik atera. Orain Antiboko aukera izan diteke, baina suabe atera zaio hortik eta hori. Ez du indar nahikoa izan, eta orain ez dira ulertu. Ordiziakoak baloi hori jokatzerak orduan. Alboko saka izango da, Antibokorentzat. Hortxe, rotatzen orain Ordizia. Baina gaizki ez dira ulertu, Antiboko bereskuratu du, orain berriro ere Ordiziak baloi hori. Pixka bat nasi da orain partida. Hortxe, antolatu nahian joko orain Ordiziako defentsa, Antiboko bereskuratu. Ea, 3-3 dira hor. Ez dute ondo burutu paret hori. Eta ateko saka izango da etxeko taldearentzat. Hortxe orain rotatzen Ordiziako taldea. Ederki luze jokatu, oso ona pase hori. Baina atera eginda, kanpora. Eta kontuz orain, azkar atera du Antibokoko jokalariak. Baina ondo bereskuratu du, bereskuratu edo kanpora bota. Ordiziako jokalariak, 3. gola sartu duen jokalariak. Hortxe ikusten dugu, markamailuan denborarekin arazotxo bat. Nik uste bi zati 20 minutuko direla, baina denbora gelditzen. Jokoa gelditzen denean denbora gelditzen dela, eta horregatik nik uste akatxo hori, baina hortxe kornera izango da, Antibokorentzat. Ondo atera, ondo bilatu du erdia. Baina oso ondo defendituta orain Ordiziaren partetik. Eta alboko sake izango da. Hortxe oso intentzio hona zen behintzat, baina pasea ez da hain ona izan. Eta orain uste dut utxarte askatu duela
Ordiziako entrenatzaileak. Esan bezala, denboran markagailuan ikusten dugu gutxean dela, baina hori akatsa da. Bi zati dira 20 minutukoak, eta jokoa geratzen denean, denbora ere geratu egiten da. Horregatik, hortxe ikusten ditugu orain Ordiziako jokalariak, entrenatzailearekin hizketan. Nik uste entrenatzaileak gustora izango dela, jokoarekin, 3-1 markagailua ona da, baina joko aldetik ere, esango nuke, Antiboko baina gehiago izaten ari dela etxeko taldea. Hemen izango dute lan gehiago, aulkiaren alderdi honetan, emaitza ez baita ona, eta baloi asko galtzen ari dira, entrenatzaileak seguraski, irtenbide bilatzen saiatuko da, eta lortzen duten. Ikusten dugu, pizarrarekin azalpenak ematen, entrenatzailea nola kokatu behar duten, baloi ateratzerak orduan. Hortxe, esplikatzen ari da, presiotik nola atera, oso garbi ikusten da, presiotik nola atera behar duten, baloia nola atera behar duten, Ordiziaren presio horretatik. Eta egia esan, behar du, azaldu hau entrenatzaileak, ze baloi asko galtzen ari dira, esan bezala, joko ateratzen dutenean, baloi asko galdu dituzte, lehen gola hortik etorri da, eta ordutik zertxo baito betu dute, baina oraindik ere baloi asko galdu dituzte alperrik. Ba, 3-1, Ordizia aurretik markagailuan. Eta aipatzen ari ginen alen, hau bigarren jardunaldia da. Lehenengoan Antiboko huts eta 7 irabazi zuen, etxetik kanpo, Anoetaren kontra. Eta Ordiziak baita ere irabazi egin zuen, 3-0, kasu honetan Laskorainen aurka etxean. Beraz, Antiboko da lehen postuan, eta Ordizia bigarrenean. Lehenengo saikatua, bigarrenaren aurka, gaur hementxe, Ordiziako kantxan, beraz, irabazten duenak, hortxe, lehen postuan jarriko da, bakarrik, 3 puntuko errentarekin. Oroia jarriko du jokoan Ordiziak orain, alboko saketik, alboko lerrutik, hortxe. Kontuz orain, arriskua, ez dira ulertu hor, atezaina eta defentsa, falta eskatzen zuen. Ordiziako jokalariak, baina epaiak ez bezala adierazi. Eta kornera izango da, Antibokorentzat. Hortxe atera, aukera hona izaneteke, tiro egiteko, eta eskuan diote dion. Horixe. Eskuan eman dio, eta horixe behar epaiak. Ordiziarentzako baloi hori hortxe, presio altua da orain, Antibokorena, seguraski entrenatzaileak utxartean zerbait azaldu bezen honen inguruan, presio altua egitearena, hortxe ikusten dugu, baloi ateratzeko orduan orain arazotxo gehiago, Ordiziarentzat, zailagoa, aukerak bilatzea, baina egia esan momentu zundu hori dira, hor buelta amaterakoan joan egin zaio baloi hori, ikusten dugu, presio altu horrekin, nola berreskuratu duen baloi orain Antibokok, baina orain erasoan ere egin behar dute fundamentu pixka bat Donostiako neskek egin dio baloi horrek, Ordiziak berreskuratuko du baloia. Eta hortxe atzetik jokatzen orain, etxeko taldea, ondo bilatu du baloi hori, bikain, hortxe bidoaz, bigarren zutoinen jarri dezake, jaurti egin du, eta kanpora, justu bati baina kanpora, jokaldi ona zen, pase bikaina bilatu du erdian, hor gero jaurtitzea erabaki du, hor bigarren zutoinera ere pase egin liteke, baina jaurtiketa egitearen erabaki ere etzen txarra. Eta orain Donostiarrak atzetik jokatzen, rautatzen bikain pase hori, baina ez da iritsi baloi horretara, intentzio ona zen, eta aldaketa, hortxe, Ordiziako taldean. Alboko sakea, hortxe atera du,
Atzetik jokatzen orain. Aukera Ordiziarentzat ondo ari da defenditzen Antiboko eta luze bota baloi hori. Atezainak. Ordiziak bereskuratu baloia. Eta hortxe, beste aukera bat izango du, erasoan baloia galtzen ez badu behintzat, etxeko taldeak laugarrena bilatzeko. Aipatzen ari gara, presio altu horren Antibokorena, baina ikusi, hor utxuneak ondo bilatu dituzte, hortxe aukera izan liteke laugarrena egiteko. Iritsi dira defentsara Antibokoko jokalariak, eta alboko sakea, ez ateko sakea izango da, ateko sakea. Hortxe, presio altua orain Antibokorena, baina horrek ere bere ondoriak izan ditzazke. Ikusi duguna, horrelako paralelak eta sartzerakoan presioa altu egiten ari bazara, ondoren utxunera uzten duzu atzean, eta hori aprobetxatzen jakin dute Ordiziako jokalariek. Hortxe, bikain mugitzen baloia orain bixi-bixi. Ordiziarentzako izango da alboko saketa aldaketa, hortxe, ikusi dugu. 10 zenbakia, Oiane Zubiria sartu da jokora. Eta hortxe, atera du baloia Ane Alonsok, ondo sartu orain, bikain sartu dio baloi hori, bigarren zutoinan jarri, eta ez da iritsi. Iritsi da, baina gaizki eman dio baloi hori, ez behar bezala. Eta ateko sakea izango da, Antibokorentzat, bikain jarri dio, baloi hori. Bai lehen pasea, baita bigarren ere, baina esan bezala ez da behar bezala iritsi. Eta orain luze Antibokok, hori ikusi dugun hori seguraski, lehen entrenatzaileak hortxe pizarran edo azaltzen ari zena, nola atera presio horretatik, nola atera baloi hori, bere atetik seguraski jokaldi hori atera den bezala ez, baina, bueno, saiatu behintzat egin dira. Seguraski hori, esan bezala, utxartean hitz egindako zerbait dela. Hortxe luze berriro ere, baina Ordiziak bereskuratu, kontuz orain presio indartsua da, Antibokorena. Eta alboko sakea orain Donostiarrentzat. Hortxe, tiro bilatu dezake, baina kanpora. Urruti xamar. Eta hortxe, Ane Garmendiak aterako du, motzean jokatu. Ordiziak aukera izan dezake, eta orain ez dakit aurpegian eskuan non eman dion, baina Ordiziarentzako izango da, baloi hori. Hortxe jokatzen, etxeko taldea. Ireki ondo ezkerre galera orain, ez dira ulertu, eta Ordiziarentzako, baloia, orain, oso ona, pase hori, oso ona zen, intentzio ona zen, baina kontuz orain kontraeraso izan liteke, Antibokorentzat, hala ere bi dira, ez dute aukera izango kontraerasorako bintzat, eta baloia berreskuratu du, okerazpanago Ordiziak. Ateko sakea. Ez, alboko sakea, esaten duen manik. Hortxe, alboko sakea. Ondo mugitzen baloia orain. Hortxe, goitik pasa nahi zion, ez dira gai izan burutzeko, baina oraindik ere baloiarekin Ordizia mugitzen alde batetik bestera. Hortxe, aurrera jarraitzen du. Tirorako autua pasea, bigarren zutoinera, ez tiroa egin du, baina geldiketa ona. Etzen txarra. Aukera hori. Eta kornerra izango da. Hortxe, kornerra. Atera du. Bigarrenen jarri nahi zuen, baina ondo bidali du kanpora orain Antibokoko jokalariak. Aldaketa ere ikusi dugu hor. Eta alboko sakea izango da, beste bat Ordiziarentzat. Hor motzean jokatu. Hortxe etxeko talde laugarrenaren bila. Horen atzean ondo bilatu erdian pase hori, Antiboko bereskuratu, baina bakarri da, eta Ordiziarentzako izango da baloia.
Hortxe, beste alboko sake bat atera dute etxekoek. 3-1. Espaldian ez dugu golik ikusi. Orain baloia mugitzen Ordiziako taldea lehen zati honetan. Eta hortxe amaitu da lehen zatia. 3-1, esan bezala, markagailuan aspalditik ikusi dugu denbora agortuta zegoela, baina hori akatsa izan da. Bi zati izaten dira, 20 minutukoak, baina jokoa gelditzen denero, denbora ere gelditu egiten da. Eta orain bai, lehenengo zatia amaitu da, 3-1, etxeko taldea aurretik. Joko aldetik ere, emaitzan ez ezik, joko aldetik ere esan genezake Ordizian nagusi dela. Partida hasieran batez ere, Antiguokok baloi asko galdu ditu, asko. Eta hori aprobetxatzen jakin du. Ordiziak, hortxe ikusten dugu, lehen golaren errepikapena, baloia nola galdu duen Antiguokok. Eta hortxe bigarren zutoina nola jarri duen jaurtik eta horrekin Ordizianen lehen gola. Horre aukera ona izan du Antiguokoko jokalariak, baina ondo geratu du. Eta hemen bigarrena. Hori ere bikaina izan da, horren aurreko pase ere ikaragarria. Eta mentxe bere atean sartu duena Ordiziako defentsak, 2-1 izan dena. Hor, esan genezake gol horren ondoren, Antiguoko pixka bat esnatu dela. Ez ditu hainbeste baloi galdu, pixka bat partidan sartu da, baina gero hemen ikusi dugu gol zoragarria, pasea bikaina izan da, eta hankazpitik ere nola sartu dio atezainari 3-1 hori jartzeko. Esan bezala, lehen zatia jokatuta. 3-1, iragarkietara joko dugu, eta segituan itzuliko gara, bigarren zatiaren berri emateko. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten Ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da Ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
Bueno, segituan hasiko da bigarren zatia, 3-1, Ordizia irabazten une honetan, eta hortxe bigarren zatia martxan, oraintxe bertan. Ea zer ikusten dugu bigarren zati honetan, hortxe Ordizia erasora segituan, bizi jo du, eta, altzen txarra jaurtiketa hori. Aipatuko dugu, lehen zatian aipatu dugu moduan, hor markagailuan jarrita dugula 20 minutu, denbora jaditu gabe, baina normalean, Areto futbolean, bi zati izaten direla, 20 minutukoak, baina jokoa geratzen denero, denborare gelditu egiten dela, beraz, hurrengorako konponduko dugu, baina orain kontuan hartu hori bai. Hortxe, 3-1 Ordiziarentzako, alboko sake orain Antibokok aterako du, eta ikusi behar bigarren zati honetan zer ikusten dugun, lehenengoan joko aldetik, baita emaitza aldetik ere, Ordizia nagusi zen da. Nahiko argi. Eta orain bintzat, markagailua irauli nahi badu, Donostiarrek beste itxura bat eman beharko dute, baloi gutxiago galdu batez ere, eta ea, hortxe, aipatu dugu baita ere lehen zatian, nahiko esanguratsua edo, maskaria jarrita jokatzen ari direla jokalari batzuk, ez dakit, pentsatzen dut, autu propio izango da, autu pertsonala noski batzuk ez dara matelako, baina, hortxe dizu. Hortxe, jokoan orain, etxeko taldea. Ondo mugitzen baloi hori, presio altua da orain Antibokorena. Kontuz hor, Atezainak lehenengoan joko hartzuen, kontuz. Kornerra, izango da, okerezpanago. Kornerra. Atezainak agian lehenengoan atera beharra zuen baloi hori, kontrola egin du eta pixka komplikatu zaila asuntua. Hortxe, kornerra, aterako du Antibokok. Aukera izan daiteke jaurtiketa egiteko, ondo tapatuta, baloi hori, ondo tapatu dio, eta Antibokorentzat, orain alboko sakea, 2 minutu hauek ikusten dugu, Donostiarentzat izaten ari dela, bai orain jabetza batez ere, Donostiarentzat, eta orain baloia galdu, beste bat, aukera orain Ordiziarentzat, baina bakarri doa, etxaron egin beharko du pixka bat, hori da, eta joko antolatu orain atzetik. Hortxe, ez du etxarona izan, aurrera egin du, baina luze joan zaio, kontrol hori ateko sakea Donostiarrentzat. Hortxe, luze jokatu eskuarekin, baina berreskuratu egin du Ordiziak baloia segituan, ez du asmatu pasgarrekin Atezainak, kontuz orain baloia galdu egin du, eta ez du asmatu jaurtiketa horrekin Antibokoko jokalariak. Ezkerarekin gaizki eman dio, eta atetik behintzat nahiko urruti joan zaio baloi hori. Ordiziak aterako du, hortxe, ondo bilatu orain pase hori, bikain, zabaldu eskuine galera, hortxe rotatzen hasiko dira, kontuz orain baloia galdu du, baina bidoaz bakarrik, ondo berreskuratu Ordiziak baloi hori. Lehen zatian esan dugu eta orain ere aipatuko dugu, Ordiziako jokalarien kalitatea, esango nuke Antibokoekin alderatuta, aldetxoa badagoela behintzat. Eta emaitzak erakusten duenarekin, argi dago, taldean ere jokatzen badakitela. Hortxe, alboko sakea, Ordiziarentzat, ez, Antibokorentzat eman du epaiek. Hala? Bai? Antibokorentzat izango da, baloi hori. Hortxe aterako du, Antibokoko 8 zenbakiak, motzean seguraski, hortxe atzean jokatu, baina baloia galdu dute, beste behin, Ordiziarentzako baloia. Hortxe, alboko saketik aterako du, 3-1 markagailuan, ondo atera dira hor presiotik, ondo itxaron orain atzean, ondo jokatzen dute taldean Ordiziako jokalariek, hortxean Arriera baloiarekin atzean jokatu, Arrierak ere sekurako kalitatea du ikusi besterik ez,
Baina baloia galde egin dio orain, jaurtiketa Antibokorentzat aukera izan du, baina ez du asmatu. Hortxe ikusten dugu, jaurtiketa, baina ez du kanpora bota du, batetik eskuin aldera atera zaio baloi hori. Eta hortxe luze atera du, erdira jokatu nahi zuen, baina ez du lortu. Orain Antiboko aukera izan liteke, ea zer egiten duen, alboko sake izango da Ordiziarentzat. Hortxe atera du atezainak. Eta hortxe, erori egin da orain, ez dakit. Ez du zera dira ziepaiak, hortxe Ordiziaren erasoan. Baloia mugitzen, presio altua da Antibokorena. Eta falta dirazitu, kasu honetan Ordiziarentzat. Hortxe, Rierak aterako du. Baloi hori. Esan bezala, gora ipatu beharra dago. Kalitate oso honeko jokalaria dela. Ana Riera. Honen baloia galdu dute hor, etxekoek, eta ia galdu dute kanpokok ere. Orain Antibokorentzako izango da alboko sakea. Hortxe jatzean jokatu, presio altu orain, Ordiziaren partetik, bat ari dira, jokalari batekin. Hortxe bereskuratu orain baloia ondo Ordiziak aukera zuen, baina ondo bidali du kanpora Antibokoko defentsak. Alboko sakea izango da Ordiziarentzat, hortxe. Ondo jarri du erdien baloi hori, baina ez du hor buelta materik izan, baloia jaurtitzeko. Eta Antibokorentzat baloia atetik aterako du. Hortxe, ondo orain atizaina, baina ez du kontrolarekin asmatu. Jokalariak, ondo atzean jokatu orain. Bikain bilatu du erdian baloi hori, bakarri da, eta hortxe laugarrena. Laugarren gola Ordiziarentzat, hirugarrena ere berak sartu du. Antzekoa ez, baina antzekotasun zerbait bazuen, hirugarrenak eta laugarrenak pasea bikaina izan da, eta bakarrik geratu da. Atezainaren aurrean, hirugarrena hankazpiri sartu dio, oraingoan ezkerraldetik. Baina pasea, batez ere pase horiek gola bezala dira, atezainaren aurrean, gero asmatu egin behar da, baina hortxe atezainarekin bat bakarrik jartzen zaituen pase horietakoak oso garrantzitsuak izaten dira. Hortxe, orain Antiboko jokoan sekulako pareta bikaina, golaukera, baina ondo tapatu dio errematerako baloi hori, baina zintxarra, paret hori. Orain Ordizia baloia mugitzen, alde batetik bestera. Oso ondo baloia utzita, baina ez du asmatu. Intentzio ona zen, baina segituan lapurtu dio baloia Antibokoko jokalariak. Hortxe aterako du, ia korneraren tokitik. Bikain ikusi du eta ez du ondo jaurti, baina bikaina zen baloi hori. Aukera paregabe izan du hor Antibokok, erremate on batekin sartzeko, baina ez du suabe atera zaio, suabe egia kaso jaurtiketa hori, eta ez du asmatu. Alboko sakea. Hortxe, motzean aprote, punterarekin eman dio, baina kanpora. Markagailu honekin, Ordizia lehen postuan jarriko litzateke. Esan dugu, bi jardunaldi besterik ez dira jokatu, hau da bigarren jardunaldia. Emaitza honekin Ordizia lehenengo postuan jarriko litzateke, 6 punturekin, 2 garaipen lortuta. Aurreko asteburuan Ordiziak 3 eta huts garaitu zuen Laskorain. Eta markagailu honekin, lehenengo postuan kokatuko litzateke, bakarrik, 3 puntuko errentarekin. Orain Antiboko jarriko du baloi hori jokoan. Ondo ireki eskuina galera.
Hortxe rotatzen hasiko dira. Pareta ona zen, baina intentzioa ona. Baina ez du oso ondo gauzatu. Bueno, hortxe atera da, Ane Riera berriro ere. Baloiarekin joko antolatzen. Pase ona, hortxe, ea zer bilatzen duten, alde egin dio baloi horrek, eta alboko saka izango da Antibokorentzat, eta aldaketak egingo ditu Antibokok. Gutxigatik, baina alboko saka izan da. Baloiak eldirik egon beharra du, ateratzeko, hortxe. Jokoan jarri du, presioa orain, Ordiziaren partetik, baina Donostiarrentzako izango da baloia. Hortxe, luze jokatu orain, baina ez dago inor. Baloi hori, erraz, Ordiziaren atezaina. Aneren eskuetara. Hortxe Ordizia ondo mugitzen baloia, bizi-bizi, azkar, denborarik eman gabe, Antibokoko jokalariei presioa behar bezala egitera iristeko. Eta, bueno, Donostiarrek zerbait punturik atera nahi badute behintzat, aldatu beharra dute zerbait. 4-1 distantzia nahiko esanguratsua da, tartea, bueno, Areto futbolean edo zer pasaliteke egia esan, baina, bueno, 3 goleko errenta ez da zerbait bada behintzat. Hortxe Antibokoren erasoan, kontuz baloia galdu gabe. Eta horren atezainari atzera. Baina aurrean jokatuko dute, ondo, etorri dira laguntza eske, ari zen atezaina. Hortxoren itxaroten, paserik baute zegoen begira, baina kanpora jantzoio baloi hori. Eta Ordiziak jarriko du baloia orain, jokoan. Bueno, bazpade, bada ezpada, orain arte ikusten aritu espazarete gogoratuko dugu. Bi zati direla, kasu honetan bigarren zatian gaude dagoeneko. 20 minutu izaten dira, baina jokoa geratzen denero denbora ere geratu egiten dela, eta bueno, markagailuan kasu honetan gaurkoa behintzat, bueno, ez du akatsa txiki bat dugu, baina hori kontuan izan. Baloia ateratzen denero, edo bueno, faltari balego, lo que sea, jokoa geratzen denean denbora ere geratu egiten dela. Hurrengorako konponduko dugu. Hortxe, bueno, kanpora joan zaio zuzenean alboko saketik, beraz Ordiziarentzako izango da baloia. 4-1, bigarren zati honetan. Eta, bueno, Ordizia arazo handirik gabe jokatzen ari da egia esan. Antiboko ez dakit, zerbait egin beharra du, zerbait atera nahi badu, baina nik uste joko aldetik ere Ordizia nagusi dela, naiz eta 4-1 aurretik diren. Ikusiko dugu, ea Antibokok atezain jokalari ateratzen duen ondoren, eta 5ekin jokatuko duen, baina ez dakit, hori ikusi beharko da. Entrenatzailearen erabaki izango da hori, eta ikusiko dugu utxarte askatzen duen edo, eta atezain jokalariarekin jokatzeko autu egiten duten. Baloia galdu egin du Ordiziak, ez du etekinik ateratzeko aukerarik izan, baloi hori. Eta Antibokorentzat baloia, horien atzetik hasiko dira jokoan, zabaltzen. Ondo ireki ezkerre galera. Tartean bilatu nahi zuen, baina horien Ordizia lapurtu, 5. iritsi daiteke etxeko taldearentzat, 2. defentsan edo kornerra izango da, Hala? Hori da, kornerra, bai. Antibokoko jokalarian jo du, hankean, horregatik joan da kanpora. Eta hortxe ikusten dugu, nola eman dion Antibokoko jokalariari, hortxe, txak. Hankazpiti pasa zaio, baina hankan eman dio, eta horregatik joan da, baloi hori kanpora. Kornerra, Ordiziarentzat, aukera, hementxe. Atzetik ondo zabaldu ezkerre galera, ondo erdian bilatu, bikan sartu dio baloi hori, baina kanpora ondo atera du orain Antibokoko jokalariak, eta beste alboko sake bat izango da, okerazpanago, edo kornerra, dirudi, kornerra izango da bai.
kornerra atera. Ja, Ana Riera hortxe baloiarekin. Atzean jokatu. Orain tartea du. Ea zer bilatzen duen, ez dira elkar ulertu. Eta baloi horrek goran jo du, beraz alboko sakea izango da. Ez du, ikusi dugu, aurpegian, ez zuela argi ikusten pase hori. Ea, orain aukera izan liteke Ordiziarentzat, bigarrenean bakarri da, bera bakarri jokatuko du, baina geldiketa ona. Beste aukera bat Ordiziarentzat, ea zer egiten duen, Jaurti, baina kanpora. Aldaketa ikusiko dugu orain, Antiguoko taldean. Eta esan bezala ikusi beharko, ez dakit zehazki zenbagarren minutuan garen, baina partida amaierara iristen ari garen einean, Antiguoko agian planteatu beharko du atezain jokalariarekin jokatu, hau da, atezainari gabe edo, jokalari bat izango litzateke atezainak kasu honetan, eta, superioritatean jarri nolabait kantxan, baina, esan bezala hori, entrenatzailearen autua izango da, eta ikusi beharko aukera horren alde edo kontra egiten duten. Une honetan behintzat, 4-1 Ordiziarentzako. Partida momentuz. Eta Antigokok aterako du baloi hori. Atzen txarra, itxi atera du kontuzora aukera, Jaurti, baina kanpora. Hortxe errepikapena. Hortxe Jaurtik eta ez da oso nahi izan, neko gaizki eman dio. Eta orain Ordizia baloi atera nahian, Antigoko goran presionatzen ere jakin egin beharra dago, bezala kontraerasoan ere harrapatu ditzake. Hortxe baloia galdu orain Antigoko kontuz. Atzean jokatu Ordiziak. Epa, hor min hartu du, ez dakit bakarrik izan den. Zut oso ondo ikusi, ez dakit batekin talka egin duen edo bakarrik izan den. Aldaketa orain. Hortxe golegila, Ordiziako golegila 2 bider, 3. eta 4. sartu ditu. Hortxe 3 zenbakiak. Eta botea izango da, bote neutral. Bai. Bote neutrala izango da. Eta nik uste dut beraiek ere ez direla ulertu. Eta hala ere, Antigoko baloia galdu du orain eta Ordiziarentzako izango da. Atezainak du baloia. Jokatu Anerekin, Ane hortxe baloia atera nahian, ireki eskuino galera. Luze orain erdia ondo bilatuz, baina berreskuratu Antigoko baloia. Atzean jokatu Ordiziak berriro joko antolatzeko asmotan. Zer bilatzen duten, ondo erdian tartea bilatu, baina ez du asmatu. Ondo lapurtu du baloia, luze joan zaio, baina ondo ekidindu baloi hori kanpora ateratzetik. Orain hortxe ezkerre galean, takoi ez pase, baina kanpora, zuzenean. Esan bezala, ez dirudi arrisku askorik nabaritzen ari denik Ordiziako taldea, eroso, 4-1, eta Antigokoren partetik ere ez dago beste inongo aparteko presiorik. Atezain jokalariaren autua ere ez dut egin oraindik, ikusi beharko da egiten duten, baina oso eroso oraintxe bertan Ordiziako taldea. Ikusten nahiko bideratuta momentu honetan, ez badu aldaketarik egiten Donostiako taldeak, nahiko bideratuta egongo litzatekeela garaipena, baina oraindik eratzen da, Eratzen da partida, eta ikusi beharko, noski Antigokok atezain jokalariaren autua egiten badu, ea nola defenditzen duten Ordiziarrek, eta gero ere noski atezain jokalariarekin jokatzen jakin behar da. Eta ikusi beharko. Alboko sakea, Ordiziarentzat. Hortxe, motzean atera. Eta kontuz orain, kontraeraso izan liteke. Bakarrik doa, oso ondo, orain Ordizia defentsan. Eta oso ondo atezaina, ez dio garaiz ateratzen utzi, baloi hori kolpatu du eta eskutatik kendu dio Antigoko jokalariari. Hortxe, alboko sakea aterako du. Eta esan bezala, zerbait albatu behar du Donostiako taldeak. 4-1 atzetik doaz, 3 gol bera, hortxe Jaurtik eta beste alboko sake bat.
baina kasu honetan Ordiziarentzat. Ez dakit gaizki atera duen edo. Ez dakit zera adierazi duen egia esan, epaiak. Ez dakit zerratik atera duten hortik, baina bueno. Baloia jokoan. Ordizia baloiarekin hortxe. Irten bide baten bila. Baina baloia galduren. Esan bezala ikusten duzue denbora hutsean dela, baina hori gure akatsa da. Oraindik geratzen da. Denbora, hortxe orain Antiboko erasoan. Ondo berreskuratu, baina utzi dio falta izango da, noski. Ordiziarentzat. Eta horrean minduta ikusten dugu. Eskuin belaunetik edo. Aserri baita ere. Utsi egin baitio. Garbi. Eta aldaketa. Segituan hortxe, baloia martxan jarriko dute berriro, baloia jokoan, presio altua orain, Antibokorena, ikusi beharko ondo lapurtu dute, baina, ez dute asmatzen. Hortxe, orain Ordizia baloia, ondo atera baloia anatzetik. Orain lasai hartu behar dute, joko antolatu pixka bat, hori da, atzean jokatu, ireki ezkerre galera, hortxe rotatzen hasi pixka bat. Horren Antiboko ikusten dugu, pixka gora etortzen ari dela. Baina hala ere, arazo handiri sortu gabe Ordiziako taldeari. Hortxe aldaketa, Ordiziako taldean. Ikusi beharko, ez dakitzen geratuko den amaitzeko, baina Antibokok atezain jokalariaren auto egin gote duen. Hortxe zalantza. Ordizia jokatzen lasai orain, baloiarekin, ez dute inongo presarik, 4-1 etxean bakatu irabazten. Garaipen honekin lider jarriko litzateke sailkapenean, 2 jardunaldi jokatuta, lehenengoan 3-0 garaitu zuten Laskorain, eta orain partida honetan emaitza honekin lehenengo postuan kokatuko lirateke. Oraindik ez da amaitu, noski, baina bueno, nahiko bideratuta esan bezala, badirudi, joko aldetik ere, ez baitago arazo handiri sortzen Donostiako taldea. Hortxe atera du alboko sakea, baina beste bat izango du. Pixka bat gertuago orain. Kornera izango da. Eta asmatzen duten. Antibokok beste gol bat sartzeko aukera duten, partidan sartzeko. Zer bestela, pixka bat komplikatuko zaio kontua. Eta kontuz orain, presioa ondo egindakoa Ordiziaren partetik. Eta baloi hori ondo tapatuta atezainak. Ordiziarentzako jabetza. Hortxe jokoan jarri du Ordiziak, atzetik jokatzen. Ondo bilatu du erdia, berriro ere atzera, ireki eskuina galera, erdian bikain bilatu. Eta orain falta, adierazi du uste dut. Bai, falta uste dut adierazi duela. Bai, falta. Hortxe, baloia jokoan jarriko du. Hanek ireki ezkerre galera, erdian bilatu nahi zuen, ez dute asmatu orain Antibokorentzat kontraeroso izan liteke. Hortxe doaz 2, 3, baina baloia galdu, orain aukera Ordiziarentzat, berriro galdu, Antibokok ez dira ulertu. Baloia hortxe utzi dute hilda. Eta Ordizia berreskuratu du. Nik uste du biak pentsatu dute da, besteak hartuko du, eta inork ez du hartu, beraz, hortxe hilda geratu da baloi hori. Eta kontu, ze orain berreskuratu Antiboko baloia, aukera izan liteke, baina ondo, kokatuak dira Ordiziarrak, 2 eta 2, bikain jarrita. Baloia ondo mugitzen Antiboko, baina ez dute asmatu pase horretan, kontu zuen lapurtu du baloia, jaurti, baina eremate txarra izan da, eta hor, beste 0 bilatzeko aukera izango dukete, 3 ziren aurrean. Baina, jaurtitzeko autu egin du eta ez du asmatu.
ondo orain, albo batetik bestera ikutzen, ondo geratu da, keinu hori Ordiziarena. Hortxe, bilatu, ez du asmatu, kontu zoren aukera izan diteke, etzen txarra pase hori bien tartetik, baina, baloia ez atera oraindik, eta kornerra, okerazpanago, kornerra izango da. Ara, epaiak ateko sakea eman du, nik uste kornerra izan dela egia esan, baina, bueno. Bai, zuzendu du, uste dut zuzendu duela, hor ikusiko dugu, bai, argi eta garbi kornerra izan da. Atezainak atera du eta bai, zuzendu du. Hortxe kornerra, Antibokorentzat, ea ba, atian sartzeko aukera duten, bikaina jaurtik eta, alde egin dio momentu batean atezainari baloi horrek eskuetatik, irrist egin dio, baina eskerrak ondo utzi dio, buelta eman du azkar, bixi erreakzionatu du, baina ikusten dugu, baloia postean, uste du zutoinan eman duela, eta ondoren bueltan ondo hartu du, ondo bildu du eskuetan. Markagailu ez da mugitzen beraz, lau eta bat, une honetan. Etxeko taldearentzat. Hortxe, baloiarekin. Ordizia, ondo mugitzen orain. Oso pase hori, bigarren zutoinera bilatu beharko luke, ez jaurtitzeko aukera egin du, etzen txarra, nik uste atezainak bigarren zutoinerako pasea espero zuela, baina hortxe ikusten dugu, atezaina, bueno, lehenengo zutoin hori ere ondo tapatzen ari zen. Kornerra atera du, Ordiziak, bixi jarri du jokoan, hortxe tartea badu, botatzeko, baina ez du jaurtitzeko aukera egin, hor bai, baina kanpora. Ainararen jaurtik eta kanpora joan da, ontsi ikusiko dugu. Punterarekin eman dio, baina atearen eskuinaldera joan zaio baloiari. Horren alboko sakea Antibokorentzat. Hanek Ordiziarentzat eskatzen zuen, baina ez epaiak Donostiarentzat eman du. Hortxe atera baloi hori, ondo presionatu du orain eta berreskuratu baloia bikain Ane Garmendiaren eskuetara. Azkar, bizi atera du baloi hori. Bueno, presioaren zertxo eta altuagoa da Donostiarrena, baina esan bezala ez dira arazo asko sortzen ari, Ordiziako taldean. 4 eta 1, ez du itxurarik asko aldatuko denik joko aldetik Donostiaren jokoa, baina bueno, Ordizia orain baloiarekin ikusi beharko, bosgarren abien bila. Hortxe aukera du, bikaina zen pase hori, bakar zen, eta kontraeraso orain, Antibokorentzat bakar-bakarrik, atearen aurrean ikusi behar, baina, bueno. Errematea ez dakit, azkar egin ote duen, ze metroak bazituen oraindik, metrotxo pare bat edo, mintzat, atezainarekin buruz-buru jartzeko, baina, bueno, ez dakit jartitzeko autu egin du, eta kornerra izango da, Donostiarrentzat. Bueno, ez dirudi, kanpora Ordiziarentzako baloi hori, ez dirudi esan bezala, atezain jokalariaren autua egingo duenik, nik uste partida laizter amaituko dela, eta ikusi bezala, ez du momentuz entrenatzaileak ez du txarterik eskatu, ez da ez errantzekorik ere, beraz, bueno, esan bezala, atezain jokalariarekin ere jokatzeko jakin behar da jokatzen, eta bueno, agian, ez dute asko entrenatu edo, bueno, batzuetan kalterako izaten da, jokatzen ezpadakizu atezain jokalariarekin, batzuetan hobe izaten da ez jokatu, eta hola ese mantendu gauzak gaizki egitea baino. Ze hor gero ere, aldeak asko zabaldu daitezke, gauzak gaizki egiten badituzu. Hortxe, Antibokok orain baloia galdu, bakar-bakarri da, jaurti egingo du, eskuan eman dio, baina, bueno, ez da egita, aurpegi aurrean zituen, edo, txartel atera dion, ez du ikusi. Bueno, bixi atera du, papaiari ez du denborarik ere eman, kantxatik ateratzeko. Hortxe, Anei, baloiarekin. Ordiziaren aktitudea batez ere, txalotzekoa, 4 eta 1 irabazten, baina segitzen dute, jarraitzen dute, gogoekin, bixi mugitzen, falta alboko sakea, baina segituan ateratzen dute baloia. Jokatzeko gogoa dutela, eta nabari da, gustorari direla, jokatzen. Hortxe, alboko sakea.
etxeko taldearentzat. 41. Garaipena gero eta gertuago, etxeko taldearentzat. Esan bezala, lider jarriko lirateke, bi jardunaldi jokatuta, 6 punturekin. Eta hurrengo asteburuan jokatuko lukete Anoetaren aurka etxetik kanpo. Eta hortxe, amaitu da partida, amaitu da. 4-1, garaipen nahiko erosoa, esan genezake Ordiziarentzat. Antiguokok ezer gutxi egin ahal izan du. Eta esan bezala basaten ari ginena, oraintxe lider jarriko da, sekabeneko buruan. Sekabeneko lehen postuan Ordizia jarriko da, 6 punturekin. Eta esan bezala, hurrengo asteburuan esaten ari ginen, Anoetaren aurka jokatuko duela, etxetik kanpo. Gogoratuko dugu, Anoetak utxeta 7 galdu zuela Antiguokoren aurka, beraz teorian Ordiziak irabazi beharko luke, baina claro, noski hori gero kantxa faktoriak eta eraginara izaten du, eta ikusi beharko. Eta bestetik, Antiguokok aurreko partida esan dugu irabazi egin zuela, utxeta 7, orain galdu egin du, beraz ikusi beharko, bigarren edo hirugarren kokatzen den, ez dakit beste Anoeta eta Laskorainen arteko partidan zer gertatu ote den. Baina hori, Antiguokok Laskorainen aurka jokatuko du, datorren asteburuan. Eta Ordiziak Anoetaren aurka, Ordiziak etxerik kanpo. Hortxe ikusten ditugu, golak. Hori 4. izan da, okerezpanago. Hortxe aukerak izan ditu, Ordiziak aldeak are gehiago zabaltzeko. Baina, bueno, egia esan Ordiziak ere zuen behar askorik, 4-1 jokoan eroso zibilien. Arazo asko ez ditu sartu Antiguokok, Donostiako taldeak, beraz, nahiko garaipen erosoa esan bezala. 4-1 partida amaituta, Ordizia lider kokatu da 6 punturekin, gu bagoaz, hurrengo astean itzuliko gara, gauza jagorekin, beraz ondo izan, eta asteburuan, gero arte. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen Ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari Ordiziarren taupadak. Indartsu datozen Ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten Ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, Ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, Ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da Ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da Ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.